asmatu pentsatzen utxegin genuen ia, baina sekretua barnean daukazuta, giza eskubideak zure tresna dira. Ametxe egiteko libre sortu gara, lor dezagun munduan berdintasuna. Krudelkeriarik ez dezala inor jasan, egiatan gu denok bat baino ez gara. Fantasia bilakatzen da egia, hauxe dartu behar den bidea, atseginagoa izan dadin mundua. Gurasorik gabe bizi diren aurrasko, gizarteak ahaztu ditu zeharo. Lanean leher eginda gauta egun, babestu ditzagun. bizitzak batzen gaitu denona dugu eguzkia, entzun ondo ezaztu, bat gara ni eta zu. Txorra da urtzaroa, geroaren itxaropena bertan da, ederra bezain auskorra da ordea, zaindu behar dugun aurreneko gauza. Izena izateko eskubidea duzu, ez zara zenbaki bat pertsona bat zarazu, akatsa gaindituz aurrera doana gizatasuna hobetuz, pertsona bat zara ez gauza bat izena duzu, zoaz katerik gabe nortasunaren bila, zu bezalakorik inon ez da agota.